Garapen jasangarriari begira, ozeanoak, itsasoak eta itsas baliabideak modu jasangarrian zaintzea eta erabiltzea. Itsasoa ez da galtzeko eta atxeden hartzeko aukeratzen dugun lekua bakarrik. Ozeanoek eta itsasoek klima erregulatzen dute, oxigenoa sortzen dute eta elikagaia ematen digute. Horrez gain, 200 milioi lagun baino gehiagori ematen diete lana. Funtsezkoak dira klima aldaketari aurre egiteko. Sortzen dugun CO2aren 30% xurgatzen dutelako. Edonola ere, bertako habitataren kutsadura eta suntsipena urpeko bizitzaren eta gurearen kalterako dira. Gainera, klima hondamendien gorakadak zerikusi zuzena dauka horrekin. Geldiarazi egin behar dugu. Afroxa egun batean hasi zen eta harrezkero ez zen iraultza sortu arte gelditu. Mumbaiko abokatu gazteak etxebizitza bat erosi zuen hondartzan eta hondakinez beteta zegoen. Horren inguruko zerbait egin nahi izan zuenez, 84 urteko auzokidea inplikatu zuen eta hondartza garbitzen eta sare sozialetan partekatzen hasi zen. Boluntario askok berarekin bat egin dute. Esate baterako ikasleak, Bollywoodeko izarrak, orain arte, voluntarioek 4.000 tona zabor baino gehiago bildu dute 2,5 kilometroko hondartzan. Ekintza txiki moduan hasi zenak ekosistemaren zati bat salbatu du. 2016an Champion of the Earth Inspiration and Action izendatu zuten xa. Zeure iraultza txikiari eman nahi diozu hasiera? Bat. Ahalik eta substantzia toxiko, plastiko eta material ez biodegradagarri gutxien erabili etxean eta lanean. Plastikozko poltsak erabili beharrean, oihalezkoak erabili. Bi, inoiz ez erosi debekatutako produkturik. Esate baterako, koralez edo oskolez egindako bitxiak. Marrazoaren erratorriak debekatuta daude. 3. Hondartzan zeure zaborra bildu beti. Seme-alabak zentzu horretan hezi eta garbiketa ekintzak antolatu. 4. Arraina erostean, erosketa seguruak eta jasangarriak egin. Ez erosi desagertzeko arriskuan dauden espezieak, atungorria adibidez, edo arrasteko arrantzaren eta antzeko metodoen bidez harrapatutakoak. 5. Uretako kirolak arduraz eta ingurunea zainduta egin beti. Esate baterako, urpekaritza, piraguismoa, urpeko arrantza, surfa. Ozeanoa ez litzateke ezer izango osagai dituen tanta guztiak izango ez balitu. Geure indarrak bateratu ditzagun.